ongi etorriak txoriene. Bai, gaur txoriene dago. Ni naiz Tasio. Anastasio. Osea, iliak iskurtzeko? Nahi gozo? Ez. Nahi gozo? Igual arrautzan dako. Ez. Gaur postre goxo bat inbar dugu. Holan ikusi eta igual irudituko zaizue honek Oreo gaietak. Horren antzeko zerbait da, baina ez. Wopi Wolver. Wopi pai. Wopi pastela. Eta hau bako izan izan, hau Amish tradiziotik, o erligiotik, hortik atartako errezeta bada, eta antza, hau egiten zuten bakoitzean, errezeta hau egiten zuten bakoitzean, etxe iristen ziren, dekusten zuten, Wopi! Wopi! A ver, ze. Ona! Gukingo du errezeta bat holan, gurea izango bazan, gu nola jarriko genioke? Zuk zerbait holan berezia jaten prestatzen nahi dianean etxean, zer esaten dute esaten dira? Si, es que ni oso basikan azberaz nik esaten. Ez da esaten esaten? Bello, ez da txarra. Pai egin behar dugu gaur. Pai. Bueno, baingo ditu olako galleta berezi batzuk, galleta txokolatezko galleta batzuk, betegarri batekin joango direnak. Orduan, nola egingo du? Lehenengo egingo dituguna, osagai lehorra nahasiko ditugu. Direla kakaoa, legamia eta irina. Arrautza gorringoak banatuko ditugu zuringoen gandik, eta gorringoak eta azukrea eta koko olioa irabiatu ingo ditugu ore krematxua lortu arte. Jarraian, osagai lehorra gehitu, ondo nahasi, mauka batean jarri, eta galleta formako borobiltxo batzuk luzengak ingo ditugu. Labea 200 gradutara 8 minutu aterako ditugu, utziko ditugu osten, eta betegarria ingo du. Betegarria izango da, horrelako merenge errez bat izango duena. Glas azukrea, vainilla pixka bat, eta azukre siropa. Eta listo, hori ahorrotu, bete, jan. Eta hau amixek itxen zabien orduan? Antza amixan errezeta bat omen da, beraiena, eta, bueno, erreza. Ez dauka holan osagai askori, seguru zerbait agian beraiek ezberdin egingo zuten. Hemen berezitasuna merengue egiteko garaian, lehengunean almibar bat egingo denuen. Bai. Gaur erabiliko ja azukre siropa. Saltzen dutena, olako agabe sirope bat, erolako bat hartzen baduzu, horrekin ere inaldugu. Arrotuko ditugu zuringoak, hemen glas azukrearekin da vainilla estraktuarekin, eta gero, ja, arrotuta daudenean, gorputza emateko, siropa botako dio. Eta horrek gorputza emango dio, eta gozotasuna, noski. Orduan, labea 200 gradutara dagoeneko berotzen, eta ni lehengo ingo dudana da, hemen 2 arrautza dauzkat. Gorringoak erabiliko ditugu gaietak egiteko, eta zuringoa betegarriako. Bota ezerrez, den erabiliko du. Eta hasiko naiz, hori, gorringoiek irabiatzen gero... Oso ondo. Koko olioarekin, da koko olioa ez daukazuenok, gurinarekin. Neurrian gero hor agertuko da osagaiak. Pero ni truko bat esaten dio jendeari. Osagaiak agertzen dienen telebistan batzuk esatu, ez dit eman denbora puntatzeko. Argazki batetara. Hori da. Oberena hori da. Edo bestela joan EITB nahieran ikusi eta errepikatu, eta hor gelditu, eta hor dakotzu denbora da irakurtzeko eta danetarako. Hori da. Hori da beste truko bat. Hori. Orduan, hau lehen aipatu dituzu amixak, baina igual beste aldian dausen ikure ikusentzuleok ez dakiz zedien amixak edo zedien. Ze da, hango komunitate erligioso bat, ez da? Kristautasunetik datorren korronte bat oso tradizionala dana, orduan ez dabe inungo teknologiarik erabiltzen. Orduan, hau kentzen botzut, igual amix gupi paien zeike, baina oin txorieneko gupi pai egingo dugu zean, ez daukie ez elektrizidaderik. Beitu, ez dakit, hausartzen basara, mutil, ez dakit. Ez da barazo, nik errezeta hau egin aldut amixan bezala. Labea badaukate, elektrikoa, hau labe gure labea elektrikoa da. Gure zigor ezagutzen baso, esaten dut, ez ara hausartuko, eta berak ingo dau. Orduan? Zedez, hori nitan, hori gure kuadrian nahi, hori da, Gure kuadrian esaten, badau hitz magiko bat esaten da, ez da bi. Hori da. Esaten batzu, akabo, jazta, orduan ja dena da posible. Bueno, gorringoak hemen. Listo. Ingo ditu gana da oin. Hemen. Koko olioa, esan dako, koko olioa espaukazue, holako beste koipe bat. Normalean, hau gurinarekin ingo genuke. Botatzen dugu hemen. Nik imaginatzen dut, estatu batuetan, azkenean Amish komunitatea estatu batuetakoa da, eta han ingo dauela gurinakin. Bueno, komunidad tradizionala da, esan dut moduan, orduan askota itzeten dien nekazarixak, eta berez gurina izango dauean. Bai, guke Mexikon ezagutu genituen menonitak, direla antzekoak, eta horiek ere
menoniten artean, eta gehiena bizizien esnekiak eta saltzetik, eta gazta egiten zuten asko, behia pila zeuzkaten, eta hor bi sektore, bi banatzen hasi ziren, gazteak ari zinenen pixka lanerako eta teknologiak eta erabiltzen, traktorea eta horrelako gauzak eta erabiltzen zituzten, eta telefono mugikorra baita, baina bakarrik lan orduetan. Gero lan hobi moduan eta ez. Eta gero, eta jente helduak ez zituzten oso ondo ikusten, baina, esaten zuten, hor dauzkagu teknologia hori, erabilin barritu, ez? Aldan einean, ez da jolasteko da, lanerako bakarrik. Lanerako baldin bada, bereiek esaten zuten gaztek hori erabili alzan. Bai. Bueno, azkenean, adapta hori inbiza, ez dakit. Nera mama joanen igustot amisa dela, ze besta ez dau teknologiarik erabiltzen, bera, 82 urte dauzka, eta elektrizidadea da bai, baina mugikorrik eta ez dau erabiltzen. Ez lanerako, ez dau lanik iten, ez... baina telebista bai. Telebista bai, ETV, bat, beti. Bai, baina hori da, hauek azkenean... Eta hor, bitxia zen, beraiek esaten ziguten, da amisetan ere antzeko hausto berdina dela. Adinaz nagusi dienen, 18-19 urte dituztenean, usten diete gaztei urte bat nahi duten egiteko, mundua bidaiatzeko, bizitzeko nahi duten egiteko, eta konturatzen nahi ziren asko eziela bueltatzen. Eta zeuden pentsatzen hori kentzea, bizitzetik, inungo argindarrik gabe, inungo teknologiai gabe, erropa gaina beti erropa berdinarekin. Gero, atzo emakumeetaz hitz egiten duen, oso kultura matxista da, gaina handa gizona eta gero bestiak. Andria bati etxian da. Gero ezautzen dutela eta asko ez dutela nahi izaten bueltatzen. Nik beste bertxe bat entzun doze, Netflixen badau saio bat, dokumentari bat, ustot anortodox daitzen dela, baina ena oso ziur, ze anortodox saio esan eta gero dau dokumentari bat, eta urte horrei buruz, zabizen berba itzen, ez? Azkenean, nera bezarua bukatzen da bienean, joeten die kanpora, ematatzi dirua, da itzen dabe urte bat kanpoan. Orduan, deskubritzen dabe telefonua, eta gero beste gauza batzuk, alkola, drogak, eta izaten da urte bastante latza. Eta orduan, baina, amis kulturak, azkenean daukanez garrantzi asko, ematen dutza komunitatiai, jende asko bueltatzen da, ze bestela galduta geratzen da, edo bakarrik, ze bere gurasuek eta lagunek, ez totzi berriz hitz egingo, eta beraz, apur bat bakartixa da. Eta, hor dago erronka, baina guk gaur honetan ingo euren gozo bat, gupi pai, ez? Zukaldaritzan oso trebiek die, azkenean eurek itxen dauen dana jaten daue. Hemen errezetakin jarraituz, irina, kakaua, legami hautza. Hirurak. Hauek izango ziren, lehorrak naztuko ditugu, eta jongo gara, teknologia dugun hontan. Hemen irabiatzen, gure arrautzak, azukria, kasu hontan, panela azukria erabili dut, eta koko olioa. Hoiek arrotuta ikusiko zuelan gorputz hartuko dute, zuritu ingo dira hor pixkate arrautzak, eta hemen gaina ez du inber urtu, ez du koko olioa temperatura kanpoko gogortu inbazaigu berdin da, hartu, ondo irabiatu. Balixo dago. Eta gurinakin bezala, Errezeta batzuetan, jendeak ohitura dauka gurina beti urtutzekoa, eta hor badao, pasteletan dara biltzen den oinarri hori, horretan ez da zetan urtu behar, hotza badao, hobeto izaten da. Orduen, kontutan izaten. Irakurri dut, errezeta hau tradizionalki eitzen dela kuiakin, eta edo vainillakin. Guk ingo berzino tradizionala edo zein inbidugu? Nik vainilla erabiliko dut, hor vainilla betegarriak azkenean meren hortan vainillak zaporea horri vainillak emango dio. Eta eraien egun ez dakit izango dan. Azkenean olako, errezeta hauek niko harriako bat izan nuen Nueva Yorken lanean, eta berak, galdetzen, etortzen diren koareko galdetzen dieten, nola iten hau zer eskursi duzue, eta, aipatu zian errezeta honen inguruan nik enuen sekula entzun, da, gero, sarean sartzeza interneten, eta hainbat errezeta daude, olakoa, batzuk gaina inglesez itzultzea badago, osea, 11etan da hitz egiten dute, eta beste neurri batzuk, eta moldatzen garaz, hemen nigo horatzen naiz, txorienen egiteken duenean antzinako errezeta liburuak hartzen genituenean, neurriak ziren, libra bat ez da zer, kikara bat,
koiarakadak, eta, bueno, azkenean hor pixkat investigazio lana tokatzen da egitea, jakiteko zen neurri diren, baina, bueno. Edo proba hoin biozu bai zen, nik dauzkat aintzinako liburu ez zuk bezainan beste, baina dauzkat pare bat, eta askotan jartzen da bakarrik irina, eskatzen dotzuna, gurina, ez askon biztaz die. Hori klasiko handi bada, eskatzen dotzuna. Ni ez dit eskatzen ezer. Hor hemen bat izan genuen, 12 azukre koskor. Koskorrak, eta hori hartzen dozu gero. Juten zara eroskera eta daude tamaina ezberdinetakoak eta esatu. Bai. Bai, ez ditona tamaina berdinekoak. Hore, tabernetakoak. Hola, kafi hartzen dozunean, joen gordeten da horrek. Nik uste horrek izango diela, universalak. Bai, baina gero, saltzen dituzten tokietan dauzkazo, handiago gero txikixo bat. Eta hori esatezu, ja. Azkenean, bikin ez da nabaritzen, baina 10 koskor bota behar badizkizu, hor 2 gramo gehiago badia, azkenean, 20 gramo azukre gehiago juten dira. Nik irakurri dutena, amixen inguruan, da, ez dakit azukre koskorrak erabiliko dauen, ze azkenean, eurak jaten dauena, ekosten dauena, ez? Azkenean eurek baratza daukie, geixenok, eta daukie baratza eta animalixa, eta hori jaten daue. Beraz, igual, teknologia barik bizidie, baina zuketanik baino hobeto jaten daue eurek, nik uste dut. Bueno, hemen guk txorienen begondo jaten dugu, baina han, bai. Baina azkenean etxekua dana jaten da, ez? Beraz, bueno, hor dago, ez dakit nola lortuko dauen azukria, edo igual horregatxik erabiltzen dauen oixian behin puia. Baina azukria erosiko dut, aukera baukat erosteko. Bai, aukera erosteko, baina, bueno. Bai, lehen datara eta joaten die. Baina hori, geixena etxetik, edo etxekua. Bueno, gure euskal baserritarrak eromen etxean dana, badago jentia baratza txikitxo bat daukana, oio batzuk eta behi bat izaten badozu, horrekin ja badaukazu behintzat, arrautzak esnea, eta gu gure aitik eta gure amama baratzetik bizizien, baina behi bat nik familian beti ezagutu, eta behi hori beti izaten zen, eguneroko esnea izateko, eta gero, urtero txala ematen zuen, da txal hori azten zen, gero, okelia egiteko. Okelea, arratian esan da mogun. Amixak ikusten badituzue interneten edo bilatzaile baten, ikusi da zelan jasten dinolan 19. Mendeko arropakin eta egoten die horrek dauko ez holan jastiak, euren bizitzak dauko alde honak eta alde txarrak, ez? Askotan guk aurreiritzi asko ditugu, ez? Edo kritikatzen ditugu, baituz nola bizi dien, ez? Baina, euren gauzi daukie, gauza onak, gauza txarrak azkenean esan duzun bezala, gizarte oso matxista da, LGTB fobua, eta, ez dakit leku honena dan hor bizitzeko, gizarte horretan, baina, beste gauza on batzuk bai badaukie. Adibidez, gupi pai honek, ez? Ez dakigu, probatu eta gero esango dizuegu, segi gurekin horretarako. Una egongo eta da, kakaoa tartean badago, ziur baietz, merenga egon da, are eta gehiago. Uste oso poesia eta da. Mutil, bai, nahi flipauta nahi hemen garatzen. Emozioa egiten nahi gora etortzenaz, eta... hemen, pixkanaka, nahaztu ingo dugu, uste dut, katumin gainarekin hobetu ingo dudala. Bai, igual bai. Eta nahazten jungo gara, lortuko dolako hori krematxu bat, eta hau gero, mauka batean sartuko dugu, bestela goiarakin, baina oberena mauka batean sartu, eta jungo gara, nik honek ura beba zeukan, nik uste dut errezeta honetan, Alesek esaten dit, jartzen dituela osagaien artean, 100 gramo ura. Eta Doraemonen poltsikotik atara, eta azukete haukotzu prest, bihar dozuna. Hori luxua da, luxua da. Zuek eskatu, gabon honetan, olentzerorako eskatu, txorieneko kajoia. Bueno, eta... Gentiak eskatu ingo dau, eta gero olentzero dituko digu demandan, egin da. Bat bakarri daukau. Hori da. Ta hemen dau. Beraz, etorri zeike. Bueno, ez etorri. Ikusi telebistan, fiztu ETV bat, eta ikusi azaletik ostelera txoriene. Bueno, eta gu hemen egoten gara arratzaldetan. Goizetan batez ere, goizetan hemen etortzen gara, buelta bat emoten. Orduen, torri egunen batean, bisita bat, egin guri etortzen bazate... Etorten bazarie, ekarri holan, ez dakit ardobotia bat, idea zabalgazta bat, edo etorri ekarri zehose, opariren bat, eta eman gotzu dugu bai trukian, moka dutxo bat, ez da? Negozi zanti da, Bai. Eta hau, gupi pai, nik gupi entzun dutenean, edo irakurri dutenean, niri akordaunaz gupi golberrena, ez? Ghost. Ghost?
Ez, hori zan beste bat. Whoopi Goldberg goesten agertzen da. Bai. Bai, da Pentsatzen egiten zara duna. Demi Moore. Ez, hitz egiten duna gizonakin Demi Moorreri esaten dutze. Da nire denporetakue. Karo, ez da Frozen. Zu Frozen jakin gauzu agian. Oie, ni Frozen zeko bai nausixana, 32 urte daukote. Ez dakit. Gosten, hor, antza, honek egiten du, horako bidente batekin eroitze egiten du. Bai. Eta horri agertzen zaio Patrick Swayze, zan hori... Bai, hori badakit agertzen dela, zenik ikusi dut Gostena hori tipo Demi Moore eta Patrick Swayze. Hori da, irudi tipikoa. Irudia, zenik pelikula ez dut ikusi. Bai. Baina, pelikula... negar batzuk, ez ikusi, terrible. Kontua da, hor agertzen dela Whoopi Goldberg gazte bat. Bai. Gaur egungo Whoopik ez da izen bat urte. Horre zen bat urte, ja mordoska bat izango ditu. Bai, ondo konservatzen da, emakume dut hori da. Eta pelikula hori, bueno, horbe, Niko, beti horrek humorezko pelikula, gero, beti humore puntua egiten dago, ez? Horrek, bai, Sisterak, nik ezagutzen dutena, nire garaikua dana, da Sisterak, nik txikitan eta nerabien nintzenien ikusten nauena, Sisterak, eta hortan agertzen da, ez? Ez dakit lehen, agertu zara poesia bat botatzen, ez dakit ausartuko zaran Oh Happy Day abesten, ez da, Whoopi Goldbergen abesti tipikoa da. Oh happy day, oh happy day. Zigor? Hola, agurtu aldo nire ama. Ama, gaixo hemen gaude telebistan. Whoopi galletak egiten ari gara. Whoopi pai. Nara bestuko hondi. Ni oso txarra nasa, bezen. Lehen, ETV baten bazauen, Claudio Landak aurkezten zauen Oh happy day. Kantuan, programia. Beraz, igual, bueltauleike eta aurkeztu zeike, ez dakit. Ez. Niri jarri behar dira, bakizu gaur egun, honek audiokoa dauzkatolako tramankulo, nire hotza sartzen da, nire sorgina hotza, eta hortik ataratzen da, bapatean anu, holako aingeruen ahotz bezalakoa. Hori jarritea igual egingo nuke. Bai. Zuri berezko ateratzen zaizu, niri ez. Bueno, ez dakit hau igual audioko gure ion igual azarretu gindaz abesten abienian, ez dakit. Zei jarri da. Ez. A ber, nire esan abestia gustatzen zei, baina bakarri nagoenean. Niretzako hori gordetzen dut, esperientzia hori bakarra niretzako gordetzen dut. Bai. Kosinatzen zabizenean abesten dozu? Ez. Irratian zuten dut. Zara bestuko oso. Zetako? Hau zer izango, ez? Beia jorri musika jartzea mogun animali, ez? Araki goxua emongo da, igual kosinatzen oso horrekin, abesten. Gazteleraz esaten da, ez jaten dauenak eta abesten dauenak, zentzumen bat falta jakola, ez dakit kosinatzen dauenak eta abesten dauenak bitartien, ez dakit zentzumenen bat falta jakome bai? Ideik ez. Bueno, kontua da gure gaieta berezi hauek, itxura hartzen ari dela, orea badaukagu hemen, eta gogoratu, bueno, gero saietan agertuko zaizu egura esaten moenik, holan pixkal lehorra zegoela. Eta orain jingo duguna da, holako mauka bat hartu, den hartuko dut, eta hauek izan aldira, borobilak ero luzengak. Honek katubin gainak bezalakoak, baina kontua da bi izan behar direla. Hau da, bata bestian gainean. Eta gero betegarriarekin. Orduan, ingo itxugo, batzuk borobilak, eta ez batzuk, luzeak. Ingo golako botoi antzeko batzuk, eta gero hau, labean, pixka zabaldengo da. Osondo. Txapelakin. Txapelaz. Eusko Whoopi paik. Hori da. Zeran da, hau... Bueno, eurak ematen da WhatsAppeko emoji bat. Ale, nola esan, hau hemen tolosan ego dauna hori? Elosegi, ez? Baito, hemen badaukago txapela. Elosegi boinak. Txapelak. Eta erengo ditu besteak, holan luzeak. Eta gero, bueno, bakoitzak. Hori bai, inber duguna da, bikoitza, inparrez, parrak inbar ditu. Ez dela bat, bakizu beti geratzen da hor dantzan, egarrez. Eta zuk eizu, ze azkenian... Bai, jango da, basoaz landaldea pixkanak ezagutzen, ez da patrik? Bai. Bai, ez, eta ikusten duzu hemen, lehenko eskatzen diete, Zu kamaran, ero audioan aditua zara? Ni ez, baina jatu nona naiz, ekipora. Bai. Hola esaten da, bai. Whoopi pai hau aktorie da. Whoopi pai ez, Whoopi Goldberg. Whoopi, musu bat, zuri. Aixena dotatzeo. Whoopi Goldberg, da munduko 17 pertsonetako batek, irabazi dauenak Grammy bat, Oscar bat, Tony bat,
eta Emmy bat. Falta jako bakarrik festivaleko lansari bat, ETV bateko, eta ja. Eta ja, ba... Osa, munduan dauz, 17 pertsona bakarrik hori dena irazi dutena, Eta bat da gure Guppy Goldberg Pie. Eta hemen saioa bukatzen danean, izango da Guppy Goldberg Pie, Fresh Bears in the Night... Guppy Goldbergek itxen badau Guppy Pie bat, igual bebai, ba, ez dakit, Michelin izar bat irabazileike. Nik uste sukaldari haukingo dagoela. Ba, ze aspergarria, sukaldari haukitea. Bueno, nik guztauko gaten, enintzen kejatuko, ez? Nik haukina lagun bat olan, bueno, arek, 2 mitxaldein izarretako jatetxe bat zeukan, eta zizan aberatzen jateetan da lan iten. Abitu, ez da utxarto. Eta sukaldari pribatu izaten, da utzin zuen, esan zuen, astu dinez, ja, janorduko tensioiek eta zerbitzukoak eta astu, hemen oso ondo irazten dut. Eta hogei lagun asko jote ematen dugu, 20 laguri olako bankete madoen, eta bitartean baiatean batera bestera, eta hango sukaldari. Ez da bizitza txarra, ez horko sukaldari zetia, ez horko bezero, bai. Baita. Bueno, ba, a ber, honek behar ditu orain, 8 bat minutu. Sartuko izkiot 8, eta ikusten duguna arabera, ba, besten bat gehiago, gutxiago. Eta oin hau espota, Hau bota gero kamara mosten dugunean olan ingo. Hau, gordeko dugu, eta etxera, gaietatxo batzuk eramango ditu. Orain zerekin jungo gara? Bete garrixakin. Beren gaiten. Portarako. Zan dako. Hemen dako. Hau da vainilla estraktua, glas azukrea, eta azukre siropa. Gatz pixka bat. Azukre siropa, nun aurkitu lehik edo, ze motatako azukre siropa? Agave olako bate balio dugu. Vale, perfecto. Eta orain beti horrako zerbait arrotu behar duzuenean, gaina honet denpora desente beharko du, ez mugitzeko, trapu bat umela azpian, Turkona. Eta egurra. Oso ondo. Tamen zarata berriro, orduan jarri nahi bozu abesten, edo nahi duzu. Bueno, Guppy Pie bede zaitu bian zan, Guppy Goldbergen abesti geixau ez dakit, baina ze ontxe, bueno, bera, abeslaritza eta aktoria izatia ez gain, ontxe aktivista lanatan dau. Azkenean, bere borroka da feminismoa eta arrasakerisa, ez? Ze ondiokan Hollywooden eta badau arrasakeria asko. Eta eta hemen gidoien jartzen dau, nik ondiokan ez dut ikusi, beraz, aitzakisa daukot ikusteko, ze argiak argitaratu zauen, bere egunkariko web horrian badau ikusgai, edo, dau dokumentari bat, nun hitz egiten daue, emakumeen xenofobia inguruan. Eta oso interesgarri xa omen da, beraz ikusiko. Baina azketan, hitz egiten da, nortasunan ezabatziai buruz. Ze azkenean hemen bizitziak daukana da zure jatorriko herrialdekoa ez zarala sentitzen, baina amengua bez. Orduan apurat galduta sentitzen zara eta horrei buruz doia dokumentarisa. Ni antzeko zerbait gertatu zitzaidan, hemen inguna oin, merengeari glas azukrea botako dio. Hau da, azukrea hautza. Ni bizi nitzenean Hernanin, nintzen hemen gontzako bizkaitarra, bueno, zure atzeko gomoza. Eta etxera bueltatzen nintzenean, Giputxi, zer kontatzen du Giputxiak? Orduan esatu zu, ni nungoan naz, takite. Ni getxoan Giputxia naiz, eta arrazaten la Bilbaina. Beraz? Zela, hortan nabil. Bilbaina, ez da getxokoa? Getxokoa, baina, jendiak Gran Bilbao landana multzo baten sartzen dago, eta... Hori horikoa da, Eta hemen di, mesedez, esatea da noi, eskarala, bizkaitar guztiok eskarala bilbainoak, Bai gara bizkaitarrak, bilbainoak. Zuek ezarete danak donostiarrak, hagu eskara bilbainoak, Ni Bilbao jaiotakoa bai, baina Eta hemen glas azukria bota diot, errexau disolbitzen dalako, eta gaina glas azukria espadakizu edo bai, glas azukriak dauka almidoi pixkat erabiltzen du, egiteko garaian. Arto almidoia izaten du. Orduan, gorputza gehiago ematen dio beste azukrea erabiliko genuke baino. Erabili alda, beste azukrea, bale? Baina sartzen duten glas azukriak izaten du almidoi. Oso ondo. Vainilla estraktua. Vainilla adar bat izan ezkero, bere hasiak botako nituzke, eta hobeto. Eta honek emango dio, zaporia gure merenge honi. Oso ondo. Hori pixkanaka badoa, ez du pipipirik egin oraindik, ez? Ez.
Vale. Hemen nau ni belarri Zu trash. adio, zenik ez dut entzuten ezer honekin egia esan. Eta oin hemen hasiko denean, holan puntatxoak egiten, izango da, momentua, botako diguna gure siropa. Eta nire dakidan ba, ja, irripartxu da, ja, emozionatzen ari da. Berengia eta... Bueno, egia esan, arrautza bere modu guztietan gustatzen zaio gure lagun honi. Eta errezeta hau, etxean egiteko modukoa bada. Amisa izan, ero ez izan. Whopper Goldberg salea izan, zein ez izan. Ba, bai, merengue salea da txokolate sale asko dauz munduan zer, beraz. Aldameneko korrebako zezosten, esne gainakin betetzen badugu beto. Bera bada esne gain salea. Bai, bueno, baina merengeakin be ondo egon bida, Bueno, guk hau almibarrakin ingo bagenu, hemen kontu handia bota beharko genuke, gehien bat, claro, almibarra erabiltzen duenean, olako errezeta batean, egoten da 119 gradutan, gutxi gora behera. Orduan, botatzen badiu dana zeituan, zeiten da moztu dana. Egozin oliguke gure arrautza zuringo. Hau kasu hondan, hotza botatzen dionez, eta inungo arazoi. Eta gehiago esango izu. Dena ez botako, ni bakizu dan azukrearekin probatzekoa naiz. Habe, zen modu geratzen dan. Eman goztasunei? Azukreakin. Nik probatzen nahi. Probau. Apurtxoa gehiago botako zat, jarri. Izte ustez apur bat gehiago botatu. Mea gutxi, ja. Vale. Venga. Eta, hau erresa da, Eta gero, postre hon bat eta gero, zerro beto eta bigarren gazi bat jatea baino. Orden azkenean batrik. Pentsatzen hauen esan bizinula, ze hobeto, gero hau, fregatzia baino, ba hola nazomarrakin jatean. Sobratzen dana. Ni hor, alezen taldeko nez. Ni ez negain zaldia naiz. Merengia... Ez! Peio, ligo atzen ez... Merengia munduko gauzaik onena. Nik barriakoak eta karolinakin da hor nio gaina tipiko hor usturrean sartu eta bila. Hau da sinkronizazioa. Hau da sinkronizazioa. Bueno, pustu dira, guantia hemen daukat. Bai. Eta, a ber, ia nola dauden. Jo, Epa, ba. Perfecto dauz. Perfectoa. Bueno, ba, hau ingo duguna da. Labeko erretilua beroa dagoenez, hemen komen izaten da, ateratzea, dena ostutzeko. Jak, hemen atako ditu. Eta hau zuzenean doa, hau da. Aber zema sukaldaritza da saio daude nolan gu bezala zuzen egiten du. Zu batzutan egon zara ja, gonbiatu moduan, eta ez hitzegin beraietar, baina gu zuzenean, bai ez patri. Zara gaiztua, Ni, mesedez, nola izango da, ni gaiztua. Bueno, ba, hauek, ostutzen dien bitartean, arrotzen jarretuko du. Eta, siropa, pixkat. Gehitzen. Eta gero bete. Oso ondo. Bueno, eta betegarria gure lagunok bukatu baino lehenago. Bai, ez dakit aginak garbi augikoten. Baina eske... Zuri dauzkazu. Zuri. Igual marroi ze janditxuk aieta. Baina esan duzunez, pariak bihar zituzula, bi janditxut. Oso ondo. Ez dakirana, ez ditu zenbat inditudan. Hori ez dut begiratu, pariak inditudan, ero... Hobeto. Inparrak, ero nola induden. Bueno, ba, horrelako mauka batean sartuko du betegarria. Maukarik ez daukazuenak, bueno, erabiltzen du jentia begai, holako izosteko boltza hoiek, holako boltza batean sartuta, holako zipero hoietako bat, punta bat moztu, horrekin eina alda. Hala ere, gaur egun, bueno, mauka hauek ez dira oso garestiak, eta hauek garbitu inaldia, eta eraile aldituzuen, nahi dituzuen guztiak. Bueno. Lehen, pelikuletako, hori ez, arrasakeria gora eta bera, olako kasu evidente bat egon da, ondala gutxi ez dakit ikusi duzun, La Sirenitan trailerra. Ez? Berrixa. Pelikula berrixan aukeratu daue neska beltz bat, itxeko Sirenitan papera. Eta, jendia, bai, polinika pila bat egon da. Zer, beltza salako? Beltza salako. Eta esaten duzu, hombre, erdi arrain, erdi emakume bai, baina beltza, ez? Ez ki pentsatzen gat, apur bat, bai. Zer, beltza izatearen txarto? Ez, niri ez. Hori esaten zaren jendiak? Jendiak esaten zaren, bai, beltza izaten zarako, txarto. Eta nik esaten dut. Osea, eskatzu pentsatzen arrarua. Ez esaten zauen, hori oso arrarua zela da. Ez jatzu pentsatzen arrarua, sirena bat,
existitzia eta pentsatzagatzu barrarua beltza izatea da. Hori pentsatzagat, harrigarri xaneri, egisa izan. Beraz, ondiokan lan asko dago aurretik, eta gure Guppy Pai Goldberg aktivistak, ziur borrokan. Egia da, benetan, trista da. Entzutu ditu, gaina, ez dauka zentzurik. A ber, Sirenita gaina pelikularako hor garrantzitsu da ondo abestea, eta hori, beltza txuria polita itxusia dan, ez? Hor, gaina abestiak indoan, ez? Hori bada, nola dira, hauek musikal bat, ero ez? Bai. Solakoetan abestu iten dute. Zer esaten duzu, gure solako programia abesten bukatu? Ez. Nire proposatu daue hau, ze mosten gabizenien errezetia, proposatu daue la, Masielen, la, Eurovisiokoa, abestia. Nik erronka hartzen dut. Baina nik, nola da, ni bakar letra zer da, la, esatea? La. Gero erakutziko zut, baina abestin biozu, bestela programa ez da bukatuko. Ja, baina, zuk ikasi behar duzuna, arek esaten, betaurreko duenak esaten duen dana ezin zaiola kasurik. Hor filtro bat jarri behar da. Ez que ni berri xanaz, beraz, ez dut gura, hemendik botatzea eta nik dana itzen dut. La abestu, bai, la abestu. Hemen, aurrezko badantza, bai. Ez, filtro bat jarri behar da, eta filtro horretan sartzen, gauza batzu sartzen hemendik, dependik ateratzen zuko lanein, beti irri, esmail. Zigor Iturrieta, sukaldaria, oso lotxatia da. Ni sukaldaria, naz. Nik, bestela abeslari izango nintzen. Bueno, abeslarixek etxean kosinatzen daue. Zu bai, sukaldari moruen, abestu zeiken naiz eta ondo ezein, baina, divertigarri. Bueno, hemen eukik inoen Aitor Gorosabel, zuta garreko, eta berak, kosinatzen dago, gustatzen zaio kosinatzea. Bitu. Eta, bazauzkan, holan, saiatzen zan, eta gustatzen zitzaion pilo bat, eta gustatu harrituta. Islako politxak, egisa da ematen dauela honek oreuak. Eta esan dugu, hasieran, ez? Amish nekazale gizonek jaten zabienian postre hau, zer esaten zabien? Etxera etorri, eta ikusten zabienien hau ikena bizela, guape! Betu, hori da, abestiaren antzekoena ikusiko duzuna nigaz. Geixa bez. Bueno, kakao pixka botako dio gainetik. Ez que Alberto da minimalista. Oso ama. Hau eta hemen daukazue gure Guppy Pai, gaieta, errez, itxuraz gozo, eta politxek. Guppy! Hau argazki dauk itxiko, Patre. Hau ejango itxu. Venga, ba. Nik Lucia eta zuke motza. Guppy. Gaina, gaieta baino gehiago dien, bizkotxoa. Testura, ez daulan gogorra esaten dezuela, kruntz. Ez. Samurra die, jateko errazak, eta kafesne batekin. Oso ondo sartzen die. Eta hemen nau nire kide zigorrekin, eta gure air fryer trabankulu berrixakin, ze orain behar ditugu gure oiasko egaltxoak. Hemen ditxut, eta, ontsa salduko zuez, zedan aur air fryerra. Tonuagatik ikusi da berari niri baino gehiago maite diozula, baina segi. Honek nirekin la kantatuko dau gero programa bukaeran. Zukez. Beraz, gure oiasko egaltxoak oliba olioakin eta espeziakin nahaztuko ditugu, eta 15 minutu kozinatuko ditugu air fryerrean. Bitartian, saltza ingo dugu, oizin saltza eta saltza barbakoa nahaztuz, gero, limoi zukua eta naranjan birrindurakin. Dana nahaztu eta margotuko ditugu gure egaltxoak airfryerrean dausen bitartian. Buelta eman, beste 5 minutu, eta gero zerbitzatuko dugu tipulinakin. Zer da airfryerra? Zer da airfryerra. Zer da airfryerra? Beste saltza hori nola deitu diozu? Oizin saltza da. Venga, aurrena. Lehena airfryerra. Hori da, jarri martxan. Lehenko martxan jarriko dut aeroa saltzen dugu? Ez, hau zuzenien jartzen da martxan. Hori lasai. Orduan, beraz, gauza asko esateko. Lehena, airfryerra. Da, azkenian, laba txiki moruko bat. Laba txikitxo bat. Ze, hau, aize frigit zaia edo deituko zan euskeraz. Hau da hori esaltza dituztenak frigigailua direnak patatak eta itxeko, baina olio gabe, olio gutxikin edo. Ez, olio gabe edo olio gutxikin zuk aukeratzen dozuna, zuk botatzen dozuna produktuai barruan. Beraz, oso harin kosinatzen dauen
tramankulo bada, eta ontxe oso modan daun, lagunek ez daukie ezebetxien, igual, bizartakin, labana bat, eta holan... Eta hau. Eta hau daukien. Nik ez dut, igual, ez daukie irabiagailu bat etxian, eta daukie air fryer bat, hau oso modan jarri da, ze oso errezko sinatzen da, bakarrik gauzak barruan sartu, botoia golan programa, eta joan zeike, ETV bat ikustera. Baina ez da kriston katxarrua. Honek okupatzen da, Honek asko okupatzen da. Hau, handixa da. Eta labe bat izateko, labean funtzio egiteko, ni nire labean sartaia gordea ditut, hemen ez. Bueno, hemen igual gorde, lezik, ez dakit, despertadoria, telebizako mandua, txikixak bada, laba baino txikixak bada, baina bai, gordetzeko balixe dago. Beraz, hasiko gara gure oiasko egaltxoekin. Hemen, gehituko oliba olio ona, eta gero gure espeziak. Orduan, nik aukeratu ditut, aukeratu ditudanak, baina, gizue hori beti bezala, jarri nahi dozuenak. Beraz, nik aukeratu dutena da. Bagoaz. Piperauts gozoa, kasu honetan ez dut mina aukeratu, sorpresa. Hemen jarriko, apurtxo bat. Gero, berakatz hautza. Lehorra dana hori, bai. Lehorra dana. Eta bebai, tipula hautza. Tipula da, tipula deshidratatua eta gero apurtzen dago eolan zati txiki-txikitxotan, eta hautza ditzen dut. Ez da hautza, baina, dator, tipula, zati txikitxotan. Eta gero, zuek nahi dozuena, eskaia, oregano holan belarren bat. Hori, gatza, eta piperbeltza beti. Zenba buelta? Nahi duzunak, bost. Venga, bost. 3, 4, 5. Nik pitu, onartu behar da, nire kuadriako batek erosi duela hau, baina badak eusarri induen, hau erosi eta labeak kendu indu. Eta labeanen txokoan, hau sartu du, beraz, labea enuen erabiltzen ezertarako ez. Eta hau ikusi du, hau erosi zuen lehengo, eta ikuste zuen erabiltzen zuela pila bat, eta labea handago ezertako, saldu egin du, bigarren eskuko denda bati, labea saldu egin du, eta erosi du, hau, eta hau sartu duan, txokoan, huekoan labean daukan tartean, mikroirin labearen azpian, eta oin, hau dauka, labean zan azkenean, toki bat enuela hori sartaia gordetzeko, ez zuela ezertako erabiltzen, eta hau erabiltzen du. Aukera bada, nik enauen labia inoiz etxetik kenduko, ze hau pentsatzen jat, alternatiba bat, batzutan ez tozu gura igual laba piztia. Labea egiten dituzuna. Ez da, azkenean igual labak asko kontsumitzen dugu, beraz, gauza batzutarako adiz, patatak eta batatak denboraldi honetan inditzugu. Laban, adibidez, hau alternatiba hona da, azkenean askoz be, azkarra bada, merkiagoa, bebai, eta bueno, ondo dau. Gozogintzako gauza gaina, uste dut hemen nik launa bizkotxoak eta ina izan dituztena baita gai honekin. Ina alda, labe batean ina alduzun ia dena, ez dakit dena dena, hori nik ez jakin gasunetik esaten dut, ia dena honekin ina alduzu. Eta berak induena hori, hueko hori zeukena labea izateko, kendu indu, hau sartu duan bertan, eta listo. Dator, holan, erretillutxo batekin, eta beraz hor jartzen da dana, behitu jarriko ditxu gure galtsuak, eta gero ditxu gu kotillatzen egon gara, hemen grabatzen gabitzen bitartian, eta funtzio desberdinak ditxu. Eta niri harritxo duzta zadauka funtzio bat berezixa dana oiesko egalentzako. Eta pizzana. Nire dago pizzak gehiago barritu nau. Oiasko egaltsuak olako katxarro baten nik imaginatzei du. Baina gero, esate egon gara, bau labe bat moduan da, eta pizza baten marrazkia dauka. Pizza bat ere hemen sartzea, gure etxeko pizzak eguzitako ze tamainakoa diren txikiak. Hone die, esaten dana, errazinokuak, erolan, umeentzako menu horietan sartzen dienak, olako txikixa. Ez que, badauz, tamaina eta airfryer tamaina eta desberdina dauz. Txikixabo dauz, nire koñatiai lagun eskutuan tokau jaten olentzerotan joan zen urtean, da oparitu notzan olako bat, baina askorbe txikixagoa esana, eta esan zuztan txikiek itxasala. Eta haundixagoa beba dauz, baina hau kriston tresna da sukalde baten jarteko. Nire sukaldia haundixa da, eta nik badaukat, termomisa, krokpota, badaukat tresna pila bat, eta hori, bazkenian, olako gauza bat. Harritzen duenak egin bada, ze pisu gutxi daukatzen. Guztuen zuloko tramankulo, baina gero egizan oso harina dela. Ez du bat ere pisatzen. Baina, nire etxean ez daukatukirik, sentitzen dut. Placer bat ezagutzia. Jarriko umartxan. Txorienen eroriko zaitu. Hori da, jarriko umartxan. Bale. Nik
txorien erabiliko, ze nire sukaldian, beste nire senarrak etxetik bota biusta, zete usta, ze berrixa esatze duten bakoitzen, zete usta, Patri. Ya está, mesedez. Ez du bihar. Gaurko bigarren galdera horra bestaldean daudenak hor galdezka. Ze saltza da hori? Hau da, oizin saltza da, restaurante asiatarratan asko erabiltzen den saltza bat, batez be, restaurante txinatarretan egoten da pato pekin. Pato bala pekinez. Pekin ahatea ez. Eta hor erabiltzen den saltza, ze azkenean ahate hori etorten da, krep txikitxo batzutan, eta saltza batekin bustitzen die. Saltza hau da. Eta hau, etxian behin zeikenik ez dakiz zelan, erreztaren bat egongo da, interneten, baina erosin zeike. Gozoa da, ero mina da? Pikatzen du, ero gazi gozoa, pikantzea? Ez, gozue da. Bai, gozue da, eta gozo geixau jarri bihotzau. Ze, ontxe gehitu bihotzau, barbakoa saltza. Iepa. Hau da, saltzen duten horietako bat, ez? Saltzen barbakoa saltza. Hori da. Orduan hau, nahaztu ingo dugu, eta ontxe gehitu bihotzau limoi suku bat, limoi erdin sukua. Usaina ja botatzen du honek, hemen bat... Ez da gure labatxue. Bai. Bueno, egia da, gailu hau duela urte batzuk ja modan jarri zan. Badira urte batzuk hasi zela. Eta, bueno, nik danetik entzun dut zu bezala, jendeak denerako erabiltzen duena, eta beste batzuk, holako tramankuluekin askori gertatzen zaina, erosten dute, erabiltzen dute pixka bat, eta gero hor bazter batian usten dute. Baina hori, zeinek ez dauka etxian likuadora bat agian ez duela erabili oindala ez daki noiztik, ero olako sukuak egiteko beste zerbait, ero... Nik daukat hau, ontxe hautsa hartzen dabil, bere garaian egunero erabiltzen dauen, eta ontxe hor daukat apur bat astuta, slow cookerra. Bai, osartzen dira ordu askotan egosten da izateko... Hori da, orduan aurkitzen ditut hor lentejak, igual 12 ordu, oso onak ataratzen die, baina ontxe ez dut hainbeste erabiltzen. Konfinamentu garaian eta asko erabiltzen dauen. Beraz, ez dakit hau erosteko, beti daukat duda hori, ez? Erabiliko, testot erabiliko, beraz, ondo dau txorienen izatea probatzia, eta gero, gustaten bajat, etxera eramatia. Honena, Patri, erosi behar dugu metro karratutako etxe bat, zein berreta metro karratutako sukalde bat daukan, eta sukalde hortan sartu nahi duzun guztiaz. Zekero egia da, jendeak sukaldeetan batzuk olako uarteak eta jartzen hasi baita, eta sukalde pusketa dauzkate jendeak etxean. Nik txorieneko sukaldia biotetxean. Hori jarriko nik olentzeron eskutitzean. Esan gotzu, venga, beste etxe bat erosi. Handiz jaua. Ze, oi asko erreuseino dago edo? Gaina, hemen dauka tximinia. Hemen botatzen da baixe berua kanporantzat, da nino hemen guztua. Espa moru, espa... Gero baserria, kopio, baserriko katu guztiak atzetek itorri bide gaur. Bueno, zabalduko hau, zelan dauen ikusteko. Beitu. Txurona. Ontxe, ingotzena da, buelta eman, ze bi aldetatik gure gu itxia, eta gero, joango gara gure saltxakin margotzen. Zaren bukatu dugu saltxia, eta margotu ingo. Bueno. Itxura ona dauka. Bai, ez da. Eta, esaten duzuna. Eta denbora aldetik bebai, egia esan, egia da, izea botatzen dionez, ze gaur egungo, egia da, etxean gehiago dauzkagun labeak eta funtzio ezberdina dauzkate, ez? Artean, lehen zein bakarrik goitik eta beti berotzen zuten. Beroa elektrizidadekin, ero gazarekin. Gaur egun, aizea botatzen dute, funtzio ezberdina dauzkate, eta aizearekin lehenago egiten dira. Honek aizearekin egiten du bakarrik. Hor, resistentzia batzu dauzkatela, berotu egiten dute aize hori, eta holan lehenago kozinatzen da bestetara baina, aize beroakin. Hau naiz, eta aize frigigailua deitu, ez da frigitzen dan guztixa hemen sartu behar. Adibidez, nik uste dut kroketa batzuk adibidez itxen baditzuzu hemen, ez diela, azkenean laba bat bezala da. Berdin ez di geratzen, no? Ni lagun batek egin zuen froga bat hartu zuen da, holako fli batean, olioa botatzen zion, eta horrekin bustitzen zituen kroketa dana olioarekin gainetik, eta ez da berdina, inundik inora ere, ez da kurruskari hori lortzen, ez zer, balio du, egin alda, bai, berdina da, ez. Orduen, gauzatzuetarako ondo etortzen da, eta beste batzuetako, zuek ikusi, hori ez, lehenko txoko bat imarozu etxean, behin tokia badukazue, gero, bilera bat etxekoekin,
No, nahi du, nor da baldekoa, bai, eskua altzauta. Eta gero, hainbeste, hau airfryerra, hainbeste etxetan dauenez, zuek etxin egitzaten bozue eta erreztarik nahi badozue olako baten itxia, idatzi txorien abildua eire.eusera eta idei hartuko eta eingo gitxu. Orduan, saltzia jarrita. Bai. Sartuko dugu hau barrura, beste 5 minututxo, eta jateko prest. Beitxu. Ui, beitxu kamarara. Whoopie pie air fry. Whoopie pie air fryer. Ostra! Almato du guztorro edurria. Itxura. Bai, itxura. Ona, zelako gratinadua daukon air fryer honek. Eta jarriko itxugu behitu gure egaltsuak tipulin apurtxo batekin gainetik. Eta honekin patata frejitu batzu, lagungarri, arroz pizkatxo bat bai. Osalada bat. Bai. Notatzaia gozia daukogula da programa bukatzen gabizera, ez da? Leka batzu, salteatuta... Beitu, hemen jarriko zaut tipulina. Eta... Hau. Honet nire ditzatzet chili flakes da, mina. Chili flakes, air fryer, Guppy Golder. Eta gozia daukogu ez programia bukatzeko. Hone dire gure oiasko egaltxoak air fryerren. Eta esan dugu programa bukarerako abesti batekin bukatuko dugula. Beraz, pasa mikrofono, Alberto! Kaixo, Masiel, zerbait esateko zure garaipena eta gero? La. Ez dauka mikrofonek. Eskerrik asko eta ondo izan, bihar txorienek gehiago izango dugu. Agur! La. Beste,